genuen gogoa, behingoz elkarrezketa hau burutzeko, urteko azkenekoa izan bar izan da, ez dirudi aurrian gaudela, eguraldi zoragarria dugulako gaurkoan oinatin, baina ja apirietikan, generaman gogo hori, Jon Oriozolarekin elkarrezketa egiteko. Jon, 5 urte desagertuta, edo behintzat hemen oinatin diskutatuta egon ostean, bueltan zaude, denen ahotan zaude, zer dakarki guzu? Bueno, bai, zuk esasun moduan, 5 urte hor Aloñako koban sartuta, eta, bueno, benetako merezi daben proiektu bat sortu da. Aukera eduki dugu olako zeozer martxan jartzeko, eta benetan oso pozik, ze azkenean boltatzeko lehen injako danakin, ez? Azkenean zautze oso uolturra, zautze oso kontinental profesional mundua, afizional mundua, pixka bat, eta dakoten edadiakin, emate du ja, jubilaiteko garaia iritsi dala, ez? Baina, olako proiektu bat lortzea, benetan, niretzat oso posgarria da. Eta gainean beharra neukan, ez? Azkenean ikusteot, eukidun trajektoria eta gero, agian igual arroz amarra da esatia, baina usteot merezine bera, bai, pixka bat olako proiektu batekin, txirrindulari mundu hau, mundu hontan bukatzea, ez? Eta lehen ezautena, proiektu oso ederra da, proiektu luzea, hori da garrantzitsuna, azkenean 5 urteko konpromisua daukagu sinatuta, eta horrek denbora ematen du gauzak ondo iteko. Jon, aipatzen diguzu, luzarorako proiektua dela 5 urte sinatzea, gaur egun dezala bat ere gutxi, eta baita ere, zu txikian denbora luzez zukaldutako proiektua. Gaur egiten duzue orain ja urrian amaieran denboraldi artean gaudela nolabaiteko aurkezpena, baina, guzti hau gaur agian inflexio puntua da, denbora luzez egindako lanaren prozesu luze baten hasiera. Zuk ezazu moan, hau da hasiera. Martxan ari garen jartzen proiektu honen hasiera. Ez da aurkezpena aurrerago egingo dugu. Oin momentu hontan da lehenengo hasierako puntuan gaude. Dena bildu, ezautu, eta esan, hemen gaude, eta bai patrozinadoreak, bai mutikoak, deno batera hemen bildu, eta pixka bat martxan jarri proiektu ilusionante hau. Ideak eraman zaitu, proiektu bat, talde bat baino proiektu bat orkestera. Ez da talde huts bat. Agian zuk esaten duen bezala, maila guztietako txirrinduaritza ezagututa, gauza asko ezagutu zenitun, gustukoak eta gustukoak ez. Eta gaurkoan, seguro, zure esperientziaren moldera egindako proiektu da, eta zandakoa proiektu da. Ez da dudarik. Azkenean, proiektu honedakon gauzak onena da, ez dala bakarrik txirrindulari talde bat. Azkenean proiektu integral bada. Mutikoaren heziketa, mutikoaren lan irtenbidea, zentro rendimiento edo teknifikazio zentro hori iten danean bebai aukera hori ematea mutiko hiri, eskaintza hori eukitea emateko txirrindulariari ez dut uste beste inor daukanik, eta gu badaukagu. Beraz, horregatik da erreferente bat, eta ez bakarrik Euskal Herrixan, azkenean proiektu euskalduna da. Euskal Herriko txirrindulariari begira, baina nik uste hor referente bat izango dela, ez bakarrik hemen baizik eta txirrindulari mundu orokorrien bai. Lehenengo txioa oin esaten den bezala bota zenutenean apirilean, gauza asko edo aukera asko ireki ziren, baina gaitare galdera asko, eta egia da denboraldia aurrera joan dean dinean, abizkazuek lan egin dezuela, baina isilpean, eta bagian denboraren isiltasun horrek ematen duela zalantza gehiago edo, dano dazkenu zalantza horiek argitzeko gogua. Ez dakit, lerrur buruak ematen hasi zaitezketen, edo, pixkat proiektua zer horretan izango den ezagutzera ematea dakazuen? Ja nik esperientzia ondixea daukot, ez? Esaten moduan, esperientzia horrek ematetzuna bebai lasaitasun puntu bat, ez? Eta kontuan eukibida, hainbeste denbora eukita gauzak ondo iteko, ez dakula prisarik, ezer iteko, ezer aurrera atzeko. Horregatik, pausuak lasai, sendo, eman behar dira, eta hori da gure helburua. Pausu horreik sendoak izateko, lasaitasuna behar da, badauku denbora hori,
Beraz, pixkanaka jungo gara dena aurkezten. Ze gauzaia lotzen ari gara, lan asko dago atzetikan. Gu lanean jarri ginen ja urte lanean goaz, baina zuk esan dozu moduan, jendeari eta munduari azalduko dugu benetako proiektu honen indarra pixkanaka. Proiektuak berak, pixkat, entzun denakin eta baitare pribatu, baitare publikoan, txerrinduaritza baina baitare lana ustartu nahi ditu txerrinduariekin. Hori agian, eta guk azkeneko urteak oso lotuta egin ditugula afizionatu tropelari, emakumezkoetan eta batez ere gizonezkoetan, askotan ikusten dugu. Dena baldintzatuta dagoela unibertsitatero ikasketa prozesu hortan txirrinduaritzarekin jarraitzera, baina kasu asko ezagutu ditugu lan mundura irekitzen zarenean txirrinduaritzak ez duela tokia lehiak eta txerrinduaritza beti, beti esaten dugu, txerrinduari izan dana, txerrinduari izango da betirako. Zuek horri buelta bat edo Smartlocken bitartez buelta bat eman nahi duzue. Hori da helburua eta hori da benetako zentzua, proiektu honen zentzua. Azkenean ez gara hasi eta bi mutiko ja lanean dabiltz. Orduan, media jornada bertan dabiltz, pixka bat, bat ingeniero bezala, bestea marketing proiektu baten lantzen, eta heziketa aldetik baita ere Smartlock ari daia lantzen bakoitzan aukera hobetzia. Baizik eta nik uste dut oso garrantzitsua dela mutikoak aukera hori ukitzea. Betik gure izan donik txirrindulari mundu hontan daukon exigentzia entrenamendu aldetik, ingenieria bat iteko edo edozein ikasketa iteko, oso gogorra da. Hemen lortuko dugu denborakin mutiko horreiri eskaintza bat hain gogorra ez izateko. Eta bisa batera ahalik eta onduen eruateko. Eta hori be, uste dut oso garrantzitsua dela, eta Smartlockek aukera dauko hori ere eskaintzeko. Beraz, hemen eskaintzen dan gauza guztia betetzen ari gara, beteko dugu, eta gauzak oso interesgarria dea Smartlockek aldauela bete. Denbora aldarrikatzen duzu, eta pixka kontrako ronterako joera ikusten dut, ez gaizki dagoela, baina bai ikusten dugu geroz eta lehenago pasatzen direla txerrinduarek profesionaletara, azkartasun handiagoarekin juniorrak profesionalak direla gaur egun, eta zuek kontrakoa. Denbora eman, ikasketa prozesu hortan lagundu, lan prozesu hortan lagundu, eta bakoitzak hartuko du bere momentua dirdire egiteko, ez? Eske guk ikusten dugu Pabatxar, hemen Epoel, eta ez duguna ikusten da beste guztiak, bidean gelditzen den horrek, eta gure ardura hori da. Hori ez gertatzea, ez? Mutiko asko, eta uste otoen gertatu dala bai hemen oso hurbil bai. Bai 22 urtekin itxiten daue. Eta orduan hasten dira, bere heziketa mundua, edo orduan hasten dira gure helburua da aukera eman heziketa horrek eramateko alek eta erresen, baina bere kirol maila proiektu sendo batekin eta baliabide guztiakin, ahalik eta onduen iteko bai. Beraz, hemen paketia oso da, eta hori da benetako indarra, honen indarra, ez? Azkenean, heziketa aldetik laguntza bat, kirol proiektu oso politia eta emozionantia, eta gero, baita ere, irtenbide laborala, ez badia, bere objektiboa betetzen kirol arloan. Horratzean dituzuten txerrinduaritako batzuk oso onak dira, baina zalantzagian handiena, eta hori lasterketak hasi bitartean ezingo dugu argitu, baina zure esperientziakin edo lantaldeak esaten dizunarekin, kirol mailan nun egongo da, eta aldakeraketa zuzenak egiten, finisher, kaja edo Euskadiren parean, agian pixkata palago batean, non egongo da Smartlock tropelean? Honenak izango gara, ez da dudarik, baina denbora behar da, ez da dudarik bai. Orduan, guk erreferente bat izango bai kirol arloan, eta bai lehen esan dugun, heziketa, lan irtenbide, teknifikazioan, erreferente bat izango gara, zati daukagu aukerak horreitanak eskaintzeko. Eta kirol arloan ere, badauku ekipon bat lortzeko erreferente bat izatea. Eta guk gure helburua onenak izatea izango da beti. Zatik, azkenean talde bat hortako osatzen da, karrerak irabazteko. Lehenengo urtean 2026 lehenengo ziaboga izango da, baina proiektu honek behintzat 5 ziaboga inbarko ditu sinatuta. Proiektuaren gidaritza zuk daramazula nora zuzentzen dezue?
pixkat zu ezagututa, zure historia ezagututa, ez dut uste edo kostatzen zai bakarrik afizionatu talde batean edo afizionatu proiektu batean burua izatea. Bueno, argi eta garbi, hau proiektu amaterren eta mutiko gazteentzat eginda dago, hori ez da dudarik. Gainera, guk argi daukagu bai, hortan datzala, benetako zentzua. Etorkizunak esango dau, ze beharra daukagun kirol talde honek beste pausu batzuk emateko. Baina orain eta momentuan kirol proiektu hau, hortan datza eta guk argi daukagu zetan egin behar dugun oin lana. Zuk esan duzu moduan, segurazki, etorkizunean eta gauzak ondo juten badia, agian beste behar batzuk sortuko dira. Horrei sortzen dira momentuan eta zela denbora asko daukagun, orduan hartuko erabakisak beste pausu batzuk emateko. Dena dela, gorakako prozesu hortan pausu horiek emateko, argi dago, zuk duela 10 urte inguru hasi zenuela Euskadi Murias proiektura, gaur egun diru askoz gehiago behar da horrelako proiektuak aurrera eramateko. Gure inguruan ikusten ditugu, Euskal Herrian ditugun 4 prokontiak, geroz eta diru gehiago behar dutela mailan egoteko. Bueno, nahi hori ez doz balixo, ez? Nik betik entzun izan dut, ez dako zula, guk oso proiektu apala ginean, diru aldetikan, segurazki apalena, baina Espainiako itzulian betik etapa bat irazi dugu, kirol maila izugarri eman dugu betik, beraz, nik argi daukot, betetzen badia, bere momentuan, bete behar dian, nik ikusten duten beharrak, pausuak emango diala, baina argi eta garbi horrik etorkizuneko kontua dira. Oin momentuan lan asko daukagu, hau ondo izten, hau ondo lantzen eta oneri forma on bat emoten. Eta baitare, profesionalen kontua galdetu behar dizun, zoa ezagututa, baina baitare, gizartearen momentuaren gaudenean, pixkat horrelako proiektu zabal eta estrategiko bat irekitzean, pixkat harritu nau emakumezkoak proiektuan txertatzea edo ez izana. Ez dakit ate hori nolabait egituta dagoen, bideratuta dagoen, edo deskartuta egon daiteken. Ez gure helburua da bai. Azkenean, baina pausu danek ezin lea batera eman eta gure helburua hori da bai. Pixkat osatzea, hemen egin behar duguna, azkenean bebai, baina lehen ez hau zutena. Azkenean pausuak eman behar dira bere momentuan. Eta orain gure indar guztiak saiatu behar gara galtzen hau alik eta onduen egiten. Gero badaukagu buruan bebai. Azkenean emakumezko talde bat osatzea hori hor dago, agendan dago. Ez dakit izango da hemendik 2 o 3 urtera, baina hori sortuko dugu, zatik azkenean gure helburu bada. Azkenean integrazio hori ez zuk esan duzu moduan, ez? Gure azkenean gizartea behira eta Euskal Herrira behira egiten dan proiektu bat orokorra izan behar da. Eta hori argi daukagu. Euskal Herrira begira eta iraganean izandako proiektuaren isla, hau da, Euskadi Muriasen izandako horren isla edo gauza batzuk seguro berreskuratu nahian, ez? Euskal proiektu bat. Gauzonak, ez da dudarik, gainera gauzonak asko izian, baina nik nire helburua, eta nik eukidoten esperientzia hainbeste urte kanpoanen da gero, helburua da denon artean egin behar dela. Eta azkenean, zabaldu gure besoak eta esan, entzun, denontzat dago lekua hemen, ondo antolatuko dugu hau, ze denon nahi dugu hau ondo ikia. Eta horregatik esate dut, azkenean, hemen osatu dan talde, gazte talde hau, eurok egin behar dute hau. Nik nire esperientzia erabilikot gauza honak barruan sartzeko. Eta gauza txarrak nerekin geldituko dira. Baina argi eta garbi, euro dakaten pixka bat hori gaztetasun hori eta esperientza falta hori ona izango da proiektu hau zerotik anasteko. Jaia, azkeneko galdera, elkarrizketa guztietan, urte osoan zehar egin dugun galdera berdina da. Eta interesgarriak kasu honetan, proiektuaren dimentsio ere ezagutzeko txerrendulari batez ere, baina monitari teknikariek galdetu diegu, euren lan edo txerrendularitza jardun honetan, aukari duten txerrendularitza jardunarekin etxe bizitza bat erosteko Euskal Herrian. Zukurtea dazkazu, supongo etxe bizitza izango dezula familiakin, baina proiektu honek ematen du bizitzeko behintzat teknikariei? Hombre, gaur egun ez, azkenean, gure helburua hori dana
martxan jartzea da. Guk hasten gara betikan, eta umin. Hori argi dago. Baina pausoka, zuk esan duzun behar horreik ere, betetzen fango gara. Beraz, momentuz, Aloñakoko bazula erosteko bai, baina etxe bizitza zaila. Etorkizunean lan hain da, eta irabazita, dana da moduan, hori be eukiko da aukera. Eskerrik asko, Jon, kostatu da, azkenean elkarrizketa itxartzea, baina badirudi ilusia piztu dezula, hurrengo urtean. Euskal Herrian bi talde izango ditugu berri afizionatuetan, Smartlock da horietako bat, emakumezkoetan ere proiektu berriak agertuko dira. Eta behintzat, azken urteetan izan dugun galera horretan, derrepente bi hiru proiektu berri izatea albiste ona da. Eskerrik asko Jon, eskerrik asko zuei urte osoan zehar gure elkarrizketak ikusteagatik, jarraitzeagatik, haunitzak izan dira eta anitzak batez ere, eta batez ere Laboral Kutxari proiektu hau gurea, eta batez ere saio hau urte osoan zehar, eta urte batzuk dira babesteagatik. Mi esker Jon, eta horren arte izan duntza. Eskerrik asko zuei.